Sortuk eta Ernaik azken lan heriotza salatzeko elkarretaratzea egin dute Gernika Lumoko pasilekuko eskilaratan. Hilabete honetan hilden bigarren langilea da jada. Aski da, kapitalismoa hiltzailea lan heriotz gehiagorik ez goiburuarekin aldarrikapena egin dute. Muruetako 76 urteko gizonezkoa da hildena, lanean zegoela eraikuntzan bihotzekoa jota. Atzo, uztaiak 19 beste lan istripu hilgarri baten barri eukin gendun Gerniken. Muruetako 76 urteko langile bat hil zan eraikuntza bateko aldaminoan lanien eguala, bizotzekoa jota. Azken hildako honegaz, gitxienez, 33 dire Euskal Herrizen lanien edo lanan ondorizoz hil direnak. Gure babesa helarazi nahi deutzegue hildako langileen senide, lagun eta lankidiei. Dagoeneko istripu traumatikoak, bizotzekoak, iktusak, bilakatu dire lan heriotzen lehen gauzatzaileek. Aurten 7 langile hil dire arrazoi horregaitzik. Argidekogu lan istripuek ez direla zorizek edo kasualitatiek sortuek. Emoten diren lan harreman eta prekarizazioan ondorizoa baino. Kapitala behin eta berriz jartzen dalako bizitzan gainetik. Odoluste honegaz, amaitzeko bide bakarra borroka eta antolakuntza dire. Eredu barri bat gauzatu behar dugu, langileen bizize eta osasune lehen etxiko duena. Eta horretan lanien jarraitzuko dugu.